bederatzi urtekin, ni sartu zitzaian buruan hori nire bizita hori izan behar zela, ez? Septiembren, letor de Jeans, irureunta hogei eta mar kilometroko lasterketa bat. Hori da nire, ba, bueno, hori da Alpesetan, Kurmaier aldean, hor da irtera eta elmuga, eta bueno, ba, hori, kriston buelta. Nerea Martinez Iruindarra eliteko mendikorrikalaria da, munduko onenetakoa gaur egun. Berarekin hitz egin du Reyes Ilintxeta kazetariak. Bala dituzu edo eta gehienetan ez da behidatzen nore torri behar den, ze niri berdin zait etortzen bada munduko txapelduna edo, ze azkenan ni nerekin da gauza, ez? Buru gabe ez da inoa iristen, eta bai daude momentu asko, ba hori planteatzen zela ez egiten detenen, kriston paliza ematen, ni nahi detelako gainea, hori bai, ja, karrera bukatzen denean, pasatzen dut aste bat, ez naizela persona, bai, hori bai, azkenean on, faktura pasatzen dizu, ez? Ez da normala, hori tamagos ordu hori gotea jotake. Ez da gizan gultz bat jatea, edo barrita energetiko bat edo, azkenean ere estomagoa ez du onartzen, eta dena bota egiten dut, hasi que, bueno, ba, azkenean hori aurkitu dut, ba, janari likidoa batido nantzeko gauzak eta hori, ba, hori hobeto nahi etortzen zait. Hori, lasterketa batean zaudelako, eta badakizu dagola organizazio bat atzean, eta hori egiten dizu, ba, lasai egotea, ez? Eta, ez dakit, nik ez depensatzen, ez? Ni lasterketan nagonean, gaina askotan pasatzen ditut ordu asko bakarrik, eta ez dit beldurra ematen, eta ez naiz hortan pensatzen jartzen.